espero duena, edo itxaropena duena, edo itzuli daiteke, zerbait espero duena. Orduan, berak espero zuena zen, esperantoa nazioarteko mailara aiatzea, ez da. Hasieran lingua universala deitzen zitzaion, unibertsala, hizkuntza unibertsala, baina arek esperanto ez izenez, sinatzen zuenez, pixkanera esperantistak lehendabizi hasi ziren esaten la lingua de Esperanto, esango bagenu bezala, la lingua de Mikel, la lingua de Esperanto. Baina la lingua de Esperanto esatea luzea da, azkenean Esperanto esaten hasi zitzaion hizkuntzari berari. Eta horrela geratu zitzaion izena. Badakizue bitxikeria moduan, badakizue Euskaldun batek asmatu zuela nazioarteko hori esperantista gutxik dakite, ez dakite hemen zaudeten esperantistek badakizuen, baina historian zehar hainbat pertsona saiatu dira nazioarteko hizkuntza neutrala sortzen. Eta horietako bat, eta gainera esperantoa jadanik existitzen zen, berak asmatu zuenean Guardiola jauna izan zen, eta berak asmatu zuen Orba izaneko hizkuntza. Orba munduagatik, ez da, Orbiz, Orba. Eta inork ez daki hori. Hori zero galduta dago, 19. mende bukaerako kontu bat da. Nik aurkitu nahi nuke, oraindik ez dut aurkitu interneten batzuetan begiratu dut, baina badaude Guardiola kirolariak eta kantariak, eta hori norra agertzen zaizki danak, kantariak eta kirolariak, eta ez dut aurkitzen Orba asmatu zuena. Eta hori ez dakit Bizkaitarra zan, Naparra zan, Lapurtarra, ez dakit, nungoa zan izan, baina asmatu zuen. Baina bereala ez zuen aurrera egin, eta arrazoi simple bategatik. Akatsa handi bat egin zuen, zorionez Zamenhofek egin ez zuena. Zamenhof pertsona zen eta egin zitzakean akatsak, denoi gertatzen zaigun bezala. Eta Guardiolak egin zuena izan zen bere hizkuntza berri hori asmatutakoa espainolean oinarritu. Eta orduan egin bat zenuen azak espainolez pentsatu eta hitzak aldatuz, berak asmatutako hitzak ipiniz, eta orduan ilogikokeria asko zeuden, adibidez, esate baterako espainolez ez da bereizten preposizio bidez, ez da bereizten zerezkoa, nondik eta zerezkoa. Hori euskeraz oso logikoa da, nondik, Gasteizetik, zerezkoa, egurrezkoa, hori egurrezkoa da. Tanolena eta bat. Gizon honek Guardiolak esan zuen, esperantoz, de donde, de ez da gizar. Eta deke, materiala denean, de badakizar. Orduan biletan de utzi zuen, eta hori ezin da onartu nazioarteko hizkuntza neutral baterako ilogikokeria bat delako. Honena da, zizki, aurrizki, preposizio edo dena delako bakoitzak bere esanahia edukitzea eta bakarra izatea. Dena dela, esperantoaren erabiletak ekarri zuen de preposizioa modu desberdinetan erabiltzea. Ezer ez dago perfekturik, hori garbi esan behar da bai. Gizaki honen emaitza banez, ez da perfektua. Baina dagoen honena da, hori bai. Dagoen honena, errazena eta ikasteko errazena dena. Eta esan duzu, ez da bilakatu oraindik ama hizkuntza, 100 urte daramatza. Bai, hori galdera polita da. Zure galdera da, norbaiten ama hizkuntza den? Bai, etxerako erabilera ez da erabiltzen. Egia esan, nik ez dut bat ere beharrik ikusten. Nire ustez esperantoaren funtzioa ez da inoren ama hizkuntza izatea. Zergatik dano daugagulako geure ama hizkuntza, eta ona izango litzateke hizkuntza hori guztiak betiko ondo babestuta egotea eta galerarik ez egotea. Baina bai, gertatzen da. Batzuetan herrialde desberdinetako esperantistak nazioarteko kongresu batean elkartzen dira, maite nintzen dira, elkar ezagutzen dute, maite nintzen dira, eta gero seme-alabak izaten dituzte, eta etxean esperantoa izaten dute euren arteko hizkuntza, eta seme-alabek esperantoa izaten dute, ama hizkuntza. Gurasoek elkarrekin esperantoa hitz egiten dutelako. Kasu ezagun bada japoniar batena, aita japoniarra eta ama hungariarra, eta berak primeran hitz egiten du esperantoz, ama hizkuntza duelako, esperanto. Baina oso gutxi dira, Wikipedian, esperantozko Wikipedian ipintzen du 2000 pertsona egongo direla munduan.
ama hizkuntza. Gaina uste dut esaten duela 1000 eta 2000 artean. Niri egia esan, bai, gauza bitxia da, polita da, badaude batzuk, baina ez zait iruditzen esperantoaren helburua hori denik. Hori ere sortzen bada, ondo dago. Egia da, baita ere lagun arteko hizkerak ere sortzen direla. Hori ere horrela. Ama hizkuntza, esperanto izan, hortaz aparte beste hizkuntz batzuk ere badakite, txikitatik, bai, bi gutxienez bi noski. Edo hiru edo lau nik ezagutzen ditut, Alemanian askotan ikusi ditut. Bai, esperantoak inoiz ez du ordezkatzen beste hizkuntza bat. Hori da esperantoak daukan gauza hon bat, eta lehen hasieran aipatu bizkitzuetan abantailen artean, esperantoak ez du inongo hizkuntza ordezkatu nahi. Hizkuntza guztiak babestu nahi ditu, eta denok maila berean jarri nahi gaitu nazioartean gabiltzanean. Esperantistek nahi dute euskaldunok betiko euskaraz hitz egitea, eta espainolek betiko